Ongi etorri prestakuntza honetara. Gaia hause izanen da. Nola jokatu behar dugu kirolean indarkeria egoerak gertatzen direnean? Aztertuko dugu nola antzeman dezakegun indarkeria kirolean. Eta landuko dugu nola eskuar dezakegun antzematen dugunean. Ikus dezagun, kirola funtsezkoa da edozein adingaberen garapenerako, izan ere, laguntzen die ongizate fisikoa zein psikologikoa izaten. Aukera ematen die, gaitasun sozialak garatzeko eta ikaskideekin konfiantza zirkulu bat sortzeko. Horretarako, beharrezkoa da ingurunea segurua izan dadin. Baina, zer da zehazki ingurune seguru bat? Ingurune segurua da bermatzen duena tratua ona izanen dela bai alderdi psikologikoan, bai emozionalean, bai fisikoan, indarkeriarik, gehiegikeriarik edo esplotaziorik gabe, eta giza eskubideak errespetatuak izanen direla. Ingurune hori osatzen duten pertsona larriek konpromisoa hartu behar dute edozein kirol edo jarduera fisikotan parte hartzen duten adingabeen interesen zerbitzura egoteko eta haien eskubideak babesteko. Ingurune hori ez dute entrenatzaileek bakarrik osatzen. Parte hartzen duten kirol erakundeei, zuzendaritza taldeari, familiei eta komunikabideei buruz ere ari gara, hau da, gizarte osoari buruz. Baina, batzuetan, baldintza horiek ez dira betetzen, eta tentsio edo indarkeria egoerak sortzen dira. Egoera horiek detektatu eta konpondu egin behar dira. Kirolean diharduten adingabe guztiek garapen ona izan dezaten. Horretarako, arazo horiek prebenitzeko, detektatzeko eta horietan esku hartzeko hainbat metodo jasotzen ditu aur eta nerabeei indarkeriaren aurrean babes integrala emateari buruzko lege organikoak, LOPIBI, gaztelaniaz. Hala, arazo horiek aldez aurretik ikus daitezke, eta arazoa hedatzea saietz dezakegu. Aurrerago ikusiko dugu zein diren prebenitzeko eta esku hartzeko metodo horiek. Kirol eremuan dugun postuaren arabera. Garrantzitsua da abusu edo indarkeria zantzu orori arreta jartzea. Gogoan izan kirola funtsezkoa dela aurren eta nerabeen garapen fisiko eta psikologikorako. Kirolak haien osasunean lagun dezan, ingurune seguru eta babesgarri batean ari behar dute, abusurik eta indarkeriarik gabe. Horregatik, beharrezkoa da jakitea horiek nola prebenitu, detektatu eta nola esku hartu garaiz, eskura ditugun jarduketa metodoak erabiliz.